Haupa, kaixo, Joko, podcasta entzun eta ikusten ari zara. Bueno, agian entzuten bakarrik, EITB podcastetan gaude, Spotifyn ere bai, eta Gazteren YouTubeko kanalean baldin bazaude, bueno, kaixo, Hementxe, nere ondoan Olatz Salvador eta Lorenek Anebilela Beitia. Haupa, neskak. Eta Ainhoa. Gisa da. Ainhoa Vitoria. Hola, ze moduz. Bueno, jundan hastian hitz egin ginen, txikitako oroitzapenak eta ekarri genitxun, eta urtzaroari buruz hitz egin ginen, gaur gatazka, esan ginen, nerabezaroai buruz, hitz egitera goaz, ia zer pasatzen da hemen. Joko ona. Ainhoa Vitoria, Olatz Salvador eta Lorenekane Bilela Beitia. Nik uste nerabezaroa aipatzen den bakoitzen beti gatazka egia da, gatazka hitza beti datorrela ondo. Bai. Nerabezaroa nola gogoratzen duzu ez zuek? Olatz, hasi zu, venga. Intensitate absolutoa, montaña rusa hundiak. Bai, kolore baltza. Bai, ez da. Kolore bat jarri beharko bazinu? Baltza. Batzutan grise, baina normalean baltza. Eta kolorinetako kanpanak, Hori bai. kontrastatzeko beltzakin. Hori da, laranja Gaur, koloreko kanpanak. kanpanak Nik egin banitu. dutez, gureta. Hori da. Gaur outfit, nerabean outfitek. Bai, bueno, Bueno, entzuten ari bazara, más o menos. praka kanpanak, laroi ez, Lorek, hola, bueno, egisa da, bueno, ez dakit botak Martinsak die? Edo Martinsak... De palo, o sea, Martins de palo. Bueno, garai hartan be Martinsak nematen Bai. genitxun de palo. Bai, osea, imitación, honek ez dire. Eta Bai, plastikosoak. Arrasaten outfit hau oso modan zauen garai hartan, nera bezaroan, Bai, esan behar dugu, kanpanak ziren askoz be exageragoak. Handiagoak, Orduen, gero euriegaz, bustitxe egiten zen duen. Goraino. Bai. Belaunetaraino Goraino. iristen zen, praka kanpanan bustikeri hori. Bai, eta orduen, ez dakizu hori pasaiatzuen, nik ez neuzen eroan kanpana hain handiek, inoz bez, ze amamak beti baju hartzen zeuen. Orden, ez neuen lortu. Ze, egon zanen hori modan, claro, ni nerabe nintzen, nerabe hasieran. Aha. Igual zuek zinen ja nerabeak, eta orduen, pues ja, Bai. Hor gogorrauak agia da. zinen, eta nik hona frakak emingotez, eta punto. Ja. Ni zen nintzen nerabe hasiera, gero nerabea nintzenean ja 15 urtegaz, ja pitilloak etorri ziren. Ah, bai. Orduen, nik eukin eusen Ze suerte. kanpanak, Ja. nire lagunek eukin zen kanpana horrek handiek, eta nik eukin eusen baju hartute. Ja. Osa, motorsak ez dute zeuki. Ah, Nire lagunek bai. zukolatz motorsak bai. Ez, baino... baino, como si lo fuera. Bueno, bai, antzeko Banitu zerbait bai. batzuk berde, Vale. baino berde, oza, ez dut ikusten oain, berde hori. Ez Igual, da existitzen. gazteako zertan hori eta berdean artean dagoen berde bat, pistatxo, edo naranja, oza, eukinitu. Nik horriek eukin eusen, Wow. horriek. Eta- Horriek guapo dauz, Arrasaten bebasa zen art zapatillak. Ah, bai, Nik bai. enitxun erabili, baina, bueno, oso modan eusen horrek, olako plataformak, oin ben modan daz plataformak, haiek oso itxusiak ziren. Jazten genuen baita, gerriko bat pintxoekin. Bai. Buah. Hori gaur Nahiko egun moderno, guztetan jat, esan Ja, behar dut. bueno. Ostras. Eta eukizinuten garaiura gora Euskadi... Txapela. Bueno, hori Eta evento berezitan. Bai, ja, kilometrotan, Eta daibidalitan. Sudadera Euskal Herriko Surf Federazioa, Ah. surfin barik inoz bez. Inguruan bai, baina ez nuen hori. Tamarradun kamiseta. Esan behar dut, Sudadera hori nonork, kabroire batek, lapurtu inaustela institutuan, ez dakit nor ez dizen zan, guret esan, A ber. institutuko nonor, oza, gazte batek, lapurtu inaustan Sudadera hori, tio. Jo, ez... Hai que ser, Bai. Garaiora oso kabroia da, ez? Badaukegu, ez dakit, esan duzu ez, kolore baltza, iluna zan, gure ezin egon hori be, eta orduan, liskarrak bezortzen ziren. Bai. Zuek eskola ikastolako garaiura nola bizi izan zinuten? Bueno, janera bezaroan, gu justo elkartu ginean beste eskolako jende batekin, eta hori oso guai izan zen, ezagutza jende berria, eta hor, bueno, pues guztiak con el pavo, hori insoportable, bai. esango gehiala. Eta kotilleoak, eta. Hori, baina hori, horitzapen hona dakat. Badaude gauza batzuk ez ainonak, ez dituanak hemen kontatuko, baina bai, orokorrean hor ondo, baina gero nik banitun momentu batzuk de existenzialismo total, hola bakarkako, eta inkluso, ez dakit zenbat urtera arte. Osea, hau aitortzeare, baino banekan diario bat, eta idazten un
ikuste DBH-en ere baneukala. Baitortu Bueno. behar dut. Azten nun desente, baina, osea, genezkan munduko privilegio guztiak, eta hala ere, munduak Bai, bada, eta keja zakize, eta... Ni Bai, nahiko egia da, alferra nintzen nahiko- diario bat idazteko. Bai. Bueno, nahiko terapeutikoa omen da, ez? Bada, ni idaztea saiatu edo- nintzen, igual idazten Hori. egon egun baten, hasiko naz, diario bat idazten. Azten nintzen egun bat, egun bi, eta ez neuen lortzen ez aste bete itea. Osea, que Beste eso. frakaso totala. Ze interesgarriagoa bazauketzen ez dakit hor. Claro, Zeintzu ziren zuen hobiak nerabea ezaroan? Ze... es que ezin dire esan amataitan eberdean. Bueno, esan kontoku parrandak. Gauze igual. txarrak, bai, parrandatan egiten diren gauze. Ja. Baina bestela, bueno, musikan igual... Reggaetoia a muerte. Reggaetoia... Eta batxata, ez da bimbo? Eta batxatita, baina garai la hartan be- batxatita, bai. Batxata... Baina Bai, hartan pobre diabla, eta hola. Pobre Pobre diabla, diabla, horiek bai, ez, tio. batxatak dira. Eta ban pine, bai. Ah, bai, Flying entzuten free, zenuen? flying bueno. free eta holako. Ah, Flying Free. Vale, Flying Free nahiko mainstreama da. Vale, yo quiero salir y reír y vivir como un... Hori ez? Bai. Bai, Baina, tio, bueno, bai. horiek, eta ja. Horrek, bueno, eta hemendikat. Ah, mendikat. Mendikat, hori bai. Eta da, klasiko bat. Eta esan duzu nahiko existentzialista, edo, bueno, ez da egitu nola deitu horri, ez? Piskat, bakarkako horretan egoten zineten, edo zinen bintzazu, logelako momentu hori gogoan dauketzu ez? Bada, ez? Azkenian ezin egon hori edo kudeatzeko behar ginen bakarrik egon, nik behintzat bai, ez? Igual logela zan gure mundua. Mundu bakarra. Nolakoa Bai. zan zuen logela? Olatz, venga. Ba, neria oso txikia. Gure etxeari nire amak deitzen dio, bueno, bere etxeari deitzen dio zapata kaxa, osea, oso txikia da. Eta nire gela zan, behin egin bar genuen plastikan lan bat gelari buruz, eta esan zidaten, azure gela zer da, trasteroa zigortuta zaudenen juteko, osea, hola, oso txikia zalako. Zarroio Harry majoak, Potterren gelan moduen. Ez dakit, bai. Horrizkileraz piensartun den. Bai, bueno, eskiarik ere ez, baina bai, oso txikia zen, baina nik benetan eskertu nuen eukitzea espazio hori, ze aurra ginen, nean eta biok konpartitzen genuen gela. Nik bebai esu ez. Eta hori, iritsi izan puntu bat, ez goratzen zazkizea inekin, baina ja, bai, eskertu Banandu nula esan. eukitzea Nik bebai. niretzako independentzia espazio hori, eta baloratu nuen asko, justo ez nolako euki, orduan, naiz eta oso txikia izan, niretzako oso beharrezkoa zen, eukitzea. Ni hasi nintzenean, bueno, ja separatu ginenean, banandu ginenean, bakoitzak beran kuartu egiten dunean, niretzako izen zen, como, buah, estoy super mayor. Lan zei guai. Nire kuartuen niretzako bakarrik. Eta zelakoa esan zure kuartua. Esan behar dut, nirea dela, nahiko, uste dut, etzeko kuarturik handiena. Ala, Aita taman kuartuen ostean nirea da handiena. Eta ondion Eta mantentzen holan, duzu. hoi handie. Logela hori... Mantentzen da, bai, bai, mantentzen bai. da. Nire gurasoen etxean nire logela dekot. Eta noan batzutan nire aizteak nire logela nintzen dugulo. Aha. Eta orduen, noizik behin igual, aita eta manetzen nago, eta jo que se, beluin da, eta lidek beti izaten duzte. Jo, benga, lore geratu, lo bitzen, ze, klaro. Bera, nebarrebak, ja ez dauze bizten etxean, Claro. bera bakarrita eta guztien jako batzutan geratzea. Eta, benga, bale, geratuko naz, baina geratzen banaz, nire gelan nik ingotlo, eta zuzua zure gelan. Ze, klaro, osta bere gurasoen etxean loitea, da, pues, super guai, no? Nire gelan osta bere, tal, nire oia, nire keusek. Bueno, baina zure aizpak inbadituta, igual beste logela bada, ez? Bai, bai, Azkenean ez dut beste itxi, ez itxura dut itxi geusek aldatzen. Ah, ez, Hori eh? ez, no, Jo, ni eh. hablar. Bera badako berangela. Bera, letxe, zeubiko deusgela bi etxe bate. Eta mantentzen da zuk utzitako Bai, logela hori? argazkitzuek eta holan, bai. Bai. Nahiko politxuekot, osea, esan behar dute, nera bezaroan modan egon zan, edo nire lagun guztiek eukiten zeurien beran euren gelatan, posterrak eta holan, den zeke txiko, del famoso, Bai, del otro. posterrak. Eta nik ez neuen iminten posterrik. Eta orduan, klaro, mundu guzti egiten zegoenez, ba orduan poster bat, rekorte bat hartu neuen, revista batena,
Eta, baina, lotxaen moneustan, pegeteako hartuen, eta familia ikustea, eta orduan eukiten eguen kajoi baten sartu, en plan, como soy guay, ¿sabes? Hago lo que hace la gente, pero tampoco, eta orduan gordeta eukin eguen kajoian, sin sentido bat izen zan. Orduan, lagunen bat etorten bazan, jarritzen. Claro, ez neuen jarritzen, baina, niretzako zen, como, vale, normalan az, nik bai poster bateko hartuen. Gordeta da, baina, eta bakizun horrena zan, Orlando Bloom, Legolas. Wow. Legolas garaia. Superpopekoa do. Legolas, ez dakit nondik atara neuen. Baina, eske, kuriosa da, zen niri gehiago guztia dañote, Aragorn. Ba, eukin neuen momentu hori, a ber, Legolasan, guapoa, oza, guai egon zan. Baina, gero, aktorea, Legolas izen barik. Bai, ez jatzen gustatzen. No molaba tanto. Baina, Eta Aragorn, Legolasen estetika bai? a ver, pero es que molaba, jode. Bista auki zeuen potentea, arku egazor, super guai. Baina, gura dut Aragorn. Aragon Viggo Mortensen da. Bai. Vale. Bai. Adazta da, be. Baina, Viggo Mortensen horre bizartxuaz, pelikula horretan da, Bai. bastante a tope. Interesante da, bai, ia da. Zuk esan duzu, gure zinula normala izan. Karo, ez Hori que gertatzen nera da, bezaron agian, gure ez? dugu normalak izen. Eta esaten denean, bueno, pelikulatan dagoenean protagonista da nerabe bat desberdina dana, y es como, super guai, eta bai, super guai, baina momentu horretan ez tozu gure izen diferentea. Hori da. Ze, claro, orduen aparte eta zauz. Eta zara institutuko popularra, ze desberdin zara, eta segure izudu izen del montón. Mierda bat da, del montón izetea, o sea, no tiene nada interesante. Baina gure dozu, del montón izen, ze, enkajo ben gure dozu. Eta, claro, eta normalean niegoten nintzen, barikutan, geratuko gara bostatan plazan. Eta geratzen ziren lagunek, sentarse en un banco, kotilleaten. Guk eriten genuen baina super ondo. Eta orduan, gura uneuen, igual esaten ustien aita da, baserri jongo gara, lehen guzuekaz, pues nire, oza, gura uneuen. Lehen guzuekaz joaten ginen, eta maldan bera bat patinetegaz, bestea korrepasilloa ezinela sartzen, claro. Bat korrepasilloz bategaz, bestea patinetegaz, santzeski, bizikleta, eta maldan bera karrera, eta jara guzi eginen, bai, holako gauz egiten gendu zen, eta ez dizarritzegon pipek jaten, no sé, me parecía aburrido. Baina, eta txarto sentitzen zintzen momenturen batean ikusten bazinon. Bai, oza, normalan iten nuen paso, bardin dozte zer esaten duen jenteak eta horrek gauzek. Baina, gero badako sus momentuak importatzuna. Adibidez, beste atara grabatzen duenean akordanaz, esan zendun zuk, eta txikitan, baina gero, feminismoaren konstiente izaten edo etxeran zelan bizitzen dozue. Eziketa hori. Eta akorretanaz zelan nire aitak, esan estan askotan, depilazioari buruz, zertan depilako nazen ez dut behar eta zertan depilako, emakumeak eskarela zertan depilako behar. Eta hor, izen zaren komentario ez dakizelan esan ez baina, nire datu nintzen, ostaz, eta, klaro, eske, da, zaiti depilatu behar garago eta gizonak ez. Eta goa nintzen horreri bueltak emoten, baina zein neuenik depilain nintzen. Oso interesgarria iruditzen jat, jundan azteko atalean, zukolat aipatu zinun aitak nola hitz egin zinun feminismoaz, eta zuk be, depilazio aitak bai, ez? Bai. Interesgarria iruditzen jat. Hori ez? Bai, bakizen uste duten, amak igual gehiago ulertuko deuela hori. Osa, esan gurot, guai da guaitak esatea, teoria badakigu eta guai dau. Baina amak badaki teoria eta praktika. Eta badaki nik momentu horretan 14 urtegaz depilazioa guretea eta ez guri izetea joatea institutora uleak asemen edo playera uleak asemen eta gero mundu guztiek esatea lore ez daki zer eta nitaz barre egitea. Berak badaki zer da. Ez, nik esan otzon amari, depila gure hotela eta esan estan. Ni paekotzut joan depilaten edo nik erosiko txilla bat eta ez zer. Eta aitak, zertan depila behar dugu. Ondino ez toko bururik berez eta zer sozietateak esaten deuelako eta arrazoi eukan. Claro, ez que zuk ez dakiz, inzukia, zu izango bazinen emakume batia zer pasako zen. Interesgarria hori. Bai. Olatz eta zure kasuan normaltasunan hori nola sentidu zara zu? Nera bezala. Eske, nigo goratzen naiz, hori, sentitzen nula dena hain intenso eta hain fuerte,
egun batean, esaten nula, eske, bizitzak ez du zertarako bali, osea, holako pentsamendu super ekstremoak, eta gogoratzen dut, duela urte batzuk instituto batetik deitu ziatela juteko ikaslengana, eta intziaten elkarrezketa bat ikasleek, eta esan ziaten, guri zerbait esan barko bat zenigu, zer esango zeniguke? Eta esan nun, bira, nik esango nizuekena, edo nire ni gazteari esango niokena, da, ez da betirako, pasako da, osea, txarra gaizki zaude pasako da. Gauzagon pila bat azkazu zure zai, eta hasi nintzen olako speech bat ematen. Ze gogoratzen naiz, osea, adin hortan ez da kapaza ikusteko epeluzera gauzak, osea, da como katastrofe eta pasatzaizu igual. Orain, irutzen zaizuna tontakeri bat, eta hor, tegun dela vida, eta zabe... Adin horregasolako gauze bat bihurtzen da zure munduko gauzerik txarrana. Bai. Eta pixkat insoportable ginean ere. Osea, pixkat gure kuadrilla nahiko eskandalosa, arrotzen ginean pila bat. Baita ere. Eta orain igual autobusan zaberat ikustetu kuadrilla, eta inozu petardaz. Pues gu ginean oiek. Hormonak dantzan. Olatzu zinean, osea, zu hola zinean, osea, jazta. Hori egia da. El ciclo de la vida. Bai, eta onartzea, ezta? Batzutan gainera, nera bezaroan, gertatzen jatzuna gero helduek ez tabie ulertzen, ez? Eta danok pasau dugu. Etapa hori, baina gero ahaztu iten jakula da ematen dago, ez? Eta elkar ulertzea ez da erresa, Bai. Eta ebaditzeko musika erabiltzen zinuten? Musika garrantzitsua izan zen, garai hartan? Bai, niretzako oso garrantzitsua. Egia da ez direla gaur egun entzuten dituan taldeak, baina bai, osea, oraintxe entzuten badituta besti horiek automatikoki noa garai hortara. MP3 hartan zer entzuten zen? Esan bardet, ni izan nintzala nire kuadrillan edo nire inguruan lehenengo pertsona MP3 bat erosin nuna. Bai? Eta zan, osea, uste ziala, 128 mega, osea, ez dakitzen badian, igual 20 abesti. Bai, ez asko. Eta balio zuen 100 piko euro, eta ni nire aurrezkiekin jo nintzen eta erosin nun. Eta izan zen, ja hor bihurtu nintzen, pertsona interesantea. Entzuten genuen, gogatzen naiz, entzuten genuela kentzazpia adibidez, eta jartzen genuen lagun oso batekin, Ainhoa musu bat, jartzen genuen nola bakoitzak belarri batean entzuten genuen, eta horako ritual guretzako berriak zianak. Jo, zeuna, eta zuk zer entzuten. MP3 bai, ez? Bai. Zer zagoen? Txikitan... Zeran zan? Discmana. Walkman. Walkman. Bai, hori da, Walkmana. Bueno, lehenengo, txikitan, kaseta entzuteko olako katxarro bat. Eroten zen duna hemen eskeite. Bai, hori Walkmana da, ez da? Ez. Walkmana esan diskoak azia? Ez hori Discmana da. Discmana, bale. Walkman eta Discman. Eta gero ja MP3. Hori da. Baina, Walkman, Discman. Osea, izen horiek ere ja dira... Bai. Bai, esketan atariko eukinoen MP3-an. Baina, esan behar dut, reketoia eukineuela MP3-an, eta lotzatu iten Ganta bere deklarazioa, esan behar dut. Bai, ez da nusiba. Zen momentu horretan ni lotzatu iten nintzen etxean, bai, enteraten baziren aita ama edo Josu, ni reketoia entzuten nahuela, pues, esan como, esto es top secret, ¿sabes? Bai, orduen nik eukiten nauen reketoia, baina ez nauen esaten ez bezetzean. Zek nire etxean reketoirik esan entzuten. Baina, klaro, eske ni momentu horretan joaten nintzen juergan lagunekaz, eta orduan imiten dutzue Daddy Yankee, ez dakiz zer, eta danok hor kantetan, eta zuk ez dakizu. Eta gure dozu jakin, segure dozuin jantzan, eta kanteu dana, hasta abajo. Claro. A ber, baina, eske baintxu bertan, niri parrandaran bandimani joa, osea, orain, nire besti favoritoa orain txertan izango favoritoa ez, baina, oantxekeien dantzatuta gozatuko nituen arteak izango zean horren zuten genituen horiek. Bai, gaur egun... Aspaldiko reggaetoi. Bai, gaur egun lotza barik. Bai, la morena. Nik la gasolina askotan eskatzen dut, abertatan. Pon la gasolina. Bai, la gasolina. Eta, nola esan bestia, oinaztu jat, bueno. Pobre diabla lehen beha ipatu duzu, ez dakit grabatzen ari ginela edo pobre diabla beso. Eta gatazkatsua izan da beti kuadrismoa, taldeen kontu hori. Honintzen beitaren zutabe bat ekarri dut, bueno, zutaberen zatitxo bat berrian taldeari buruz hitz egin zauen,
Hauxe dio, egia da Euskal Herrian garrantzi handia eman zaiola taldeari eta aisialdia kuadrillaka antolatu izan dugula. Berez gauza polita dira kuadrillak, babes eremuak izaten dira jende gehienarentzat. Kontua da guztiok bizi izan dugula taldetik kanpo geratzearen tragedia. Bai geu geratu garelako kanpoan, baztertu gaituztelako, edo bai maite dugun norbaiti itxi diotenean borobila. Halakoek gogorarazten digute taldean egituratzeak badituela akatsak. Noizbait sentitu duzue taldetik kanpo gozarela edo norbait ondoan taldetik kanpo geratu dela? Askotan. Ez que, ganera uste dute Euskal Herrian batez be, kuadrillen asuntoa dauela oso sendo, eta non hor barri datorrenean be koste egiten da sartzea. Osea, Euskal Herrian ez da perresa. Segun zelako pertsonak aran kuadrillen, nik adidez ez dut ekarriko inorbez, osea, edonor nire kuadrillakoak zeusera hartzen, gitxi gauz, 3-4 gauz, bai. Baina kuadrilla osoa, eta non hor dakarzu kanpotik, eta ostia, más frío no puede ser eso. Gaur egune bai? Bai, gaur egun, ondino, Eta nik, segun nor, segun zein momentutan, ez dut dekarko, ez dakit, aputxu bete, arraro iten da, ez da? Kanpotik hotz geratzen da. Ni justo naz pertsona oso soziablea edo, eta non hor datorrenean kanpokoa, konbertsazioan boten zezu, galderakin, ez da interrogatorio bat, baina, aputxu bete, sartu, taldean sartu, ez da? Eta orden ez da izetan hain politxe batzutan. Eta igual batzutan ardura hori dauketzu. Zure lagun bat ekarten badozu, ia ondo dauen, eta... Bai, edo besteak ekarten badau lagun bat. Edo besteak, bai. Segun kuadriako nortzuk batzuk dire, nono barri dau, eta izi dauz, ez dut ziren kasurik berez. Eta taldetik kanpo geratu zara, noiz bait? Bai, baina ez gureta, osea, ez txartu inozielako gureta, osea, izetan zen, igual, planak itzen zeuri izan, igual nire gustukoak ez direnak, eta orduen, Zu baserrira. Zu baserrira. Ni baserrira, bai. Edo ez dakit, edo diskotekatara eta ez naz joan horren beste. Eta lagunek igual azte bururo. Igual, aitetan igual ez ostien itxitzen besteri moduen, igual horren beste geuean hain belura arte, edo ez dakin ora joaten, orduen ezin obain joan, ez dakit. Eta orduen batzutan bai sentitzen nintzen baztertuta. Baina, bueno. Eta zuelatz. Pasazan, ja. Ja, hori bukatu da. Egisa da, honena da bukatzen dela, ez da? Gauza guztiak bukatzen direla zai, nera bezaroa ere bai. Zure ikastean, nolat? A ber, nik uste beti egon direla, hori, desplazamendu horiek, lehenago, igual DBH baino lehen ere, egon dira beti, bullying kasuak ez hain fuerteak, batzuk bai. Eta beti egon dira pixka rotatiboki, batzutan tokatzen zitzaizun, eta derrepente ez, eta derrepente libratzeko jartzen zinean beste aldean, super injustua, baina superbibentzia ariketa bat zan ere. Baina, nik behintzat oso oroitzapen hona dakat nire lagunena, eta oso importantea da, ez da beti gertatzen badakigu, aurrekoan hitzein genuen haurtzaroaz, badakigu guztien haurtzaroa eta guztien familia ere ez dela ideala, violentzia egon daitekeela, ez direla espazio segurak beti, eta kasu honetan nik behintzat hori suertea izan detela bai haurtzaroan, eta iruditzen zait nera bezanoan ere lagun kuadria oso sanoa izan detela inguruan, eta izango ez banu igual que se habría torcido la cosa. Eta oraindik lagun horiek mantentzen ditut, eta gainera nire kuadrilla izan da beti oso inklusiboa. Osea, beti gonbidatu dugu jendea, egon dira mugimenduak, ez hain kuadrillismo itxi hortan, eta nik adibidez bai gonbidatu ditut lagunak kuadrillara, nire kasuan ez da. Bai, ez horren beste. Hori igual, hiriburuetan, ez? Hirietan igual erraza bada. Eta ireki gera gehiago eta ez gera hainbeste mugatu kuadrillara. Gero ukidegu nik adibidez futbolan jolasten nu, ekipokoekin egoten nintzen. Gero taldean eskakeitanen hasi nintzenean, beraiekin. Eta hori beti Zamarrun errespetatu dugu, gutxienekoa da errespetatzea. Baina batzutan... Gustatu zaigu, eta gero igual, elkartu, zure lagun baten, ezakit nungo taldeko, ezakit norekin, venga, ambientillo, jende berria ezagutu, salsa. Ez que herrietan ez da erreza, nik uste dute, izia bakara. Eta ni beti zenaz, igual juergan egon, eta beste batzukaz berbetan, besteakaz, tal, eta kuadriakoak, igual batzutan, adin horregaz, asko zan, egon zaren ez, eta kizen bat denpora horrekaz,
gero zatoz gugana, es como, pues te has ido con esas, pues te vas con esas, ¿sabes? Bai, Bastan dana da, holakoak gertatzen niri, dira, bai. osea, gure kuadrilan, barrukoan artean, holako bronkak egon dire, holako txorradak aitzik. Niri estos tiez, bronkak bota, horrako gauzek aitzik, zen niri beti itxen eguen. Eta holako txorradak esaten baztezuz, pues, keten por sako. Eta orduen, nigaz ba, oitut egon dire beti nire kuadrilan, ba, lore batzutan galdu iten da, beste batzuk doa. Osa, kauen nik be, ba, igual nire beha gazoaten nintzen, da neman lagunekaz, edo musika iten eguen inglesa, futbola, ba, beste lagun batzukaz, askotan joaten nintzen. Futbola ite zenun baita? Bai, Bitu, futbolera futbolari bertan hemen. nagoen. Eta gauza da bai, ja adin bategaz, hasten zara, jentea ezagututen. Eta kauen kuadrilla, guai dau, baina kuadrilla institutuan edo eskolan tokat deatzune jentea da, ezta? Ja. Ez dozuz horren beste aukeratu. Bai, afinidade Bai, kontuak hori ere, gurot esan. igual berandutxu hau ez? Bai, Hau igual da, ba, oso txikitako- desberdinekara kuadriako hori da. jentea, batzutak gazteko zu afinidade gehiago eta beste batzuk gitxiago. Baina gaur egun egiten zuzen lagunek, igual hurbilagoakoak dire, ze zuk aukeratu duzuz, osea, nagusitan indako lagunek. Baina politxe da mantentzea, bai, Bai, kuadriako harremanatan nire uste, itxitan egiten dugu ze baskariek, baina derrigorrezko zeu zer da. bai. Ze, ez dugu gure hori galdu. Ja. Eta, olatzuk aipatu duzu pulin kasuak eta, bueno, ba, garai hartan, ez? Eskola, ikastola, garaiko, bueno, garai hartan bada, ez? Asko ikusten dan zerbait. Eta zuek ez dakit, damutu izan zarie, oin ikusita zer gertatu zen, ez? Suposatzen dut, zuek kasu horiek ikusiko zen ituztela, edo bizi euskalo, baina damutu izan zarie, igual garai hartan beste modu baten egin beharko neuke, edo igual jarrera pasibo bat euki dutelako, eta oin ikusita, ez dakit, sentidu zuen damu hori? Nik bai. Noizik behin, igual pasibo egi izateagaitik bai. Osea, ez esateagaitik zeu zer beste bateri iten dutzen agaitik. Osea, kauen ez badozu iten ez ebezu be horren parte zara, ezta? Batzutan, zuk esan duzu baita, ez? Batzutan, bueno, zu taldeko parte izeteko, ba, hurbiltzen zara, gerturatzen zara norbaiten gana, ba, igual ez da jatzuna komeni, edo ez da erresa, ez? Ez da bat ere erresa, eta, bueno, gertatzen dianean nolakoak eta gauza larriagoak ere, ba, oso importantea da zure hezkuntza zentroaren papera ere, badakigu mila frente dauzgatela irikita eta bar, baina, bueno, pues batzutan gertatzen dira gauzak eta batzutan ez dira ondo kudeatzen, eta pues, nik daukatza arantza bat, ba, hori, ondo kudeatu ezan asunto batena. Baina, bueno, ointxe bertan ezin da aldatu, osea, pues, Bai, eta preparatu denborakin- aldena, bueno, baina eginda dago kaltea, eta... Bai, eta bada garai bat, ba, buruko osasuna saletu ginen, atal baten, Bai. eta bada garai importantea hori zaintzeko, ez? Eta igual... Justo goratu naiz, ikusi dezue, 30 Reasons Why seria. Bai, Zer? 30 Reasons Why. Instituto batean dago oinarrituta eta tipa batek bere buruaz beste egiten du. Vale. Eta 13 arrazoia azaltzen ditu Vale. hori da. hortarako. Jarriko dugu, Eta hementxe esteka deskribapenean. ni pixka mugitu ninduen, gogoratu nintzalako gauza askotaz, Bai. eta bueno, pues holako ondorioak ere egoten direla, askotan. Bai, Nik izan behar dut, gauze bat pasa esan, zigarren baian, oza, lehen eskuntzan guretzan. Eta ez dutena kontako, ez da polite kontatako, eta baina esan behar dut bai, ez datela guzteu bapez, oza, gaur egun ikusitzen, bueno, momentu horretan berez, eskolak zelan eron zegoen hori, eta orientatzailea esan, ez da? Orientatzaileak zelanin zeuen, momentu horretan nik txartu ikusi neuen lana, baina, klaro, ni txikien nintzen, nik zer jakingo, ez da, honek jakingo dugu hau, berak ikasi dugu, ez da. Gaur egun pentsata be bai, oza, bastante txartu egin de, oza, nik zer ikasi barik igual hobeto ingo nuke. Izen zan nahiko desastrosoa. bai. Baina, bueno, holakoak igual asko pastan dire, eskolatan ganera ume pilo bat gara, irakasle bat dekogu 30 umeentzat danak oso desberdinak, eta ze pasako da ba, eske, Bai, holan ezin da irakasle gehiago behar dire. bai.
hezkuntzan bai, beste erreforma bat Bai. egin beharko da. Pixkat, hola, tristoitxu amaitu dugu. Animoak, bueno, batez ere, ba, Gure batzu ontxe... anekdota kontakot? Venga, bale, esango dugu animoak, ontxe, ba, garai horretan gaizki pasatzen ari dani, bueno, esan laguntza eskatzeko, ez da? Ze batzutan bildur hori daukegu, baina laguntza eskatu. Eta, bera, eta bitu, jondan hastian txikitako anekdota bat kontatzeko gogoz geratu zen olore, eta zen, bueno, gozen aprobetxatzera, ze deuken anekdota da marabillosoa. Ez que, claro, anekdota bat konta barro ondera bezarokoa, Ez da ezer kontatzeko. Ez. Gura dut Konta, txikitakoak konta, Lore. konteu. Ba, ginenean urtetxu bete daukiko nebuenik, edo itxea onio dut izekaz, berbaiten be onino ikestan. Eta, karo, Josuk eukiko zeuzen, nik urtetxu bete eta Josuk iru, edo igual itxiau. Eta geuzea da nik imintzen neuzela arrutzek, olio bat emoduen. Ni nintzen olio bat, imintzen zeuzenak kinder arrutzek, oza, txokolatezko arrutzek, hauetan zara, muñekita barruan. Joder, claro. Kinder, hombre. Kinder, hau pieza klabe. Hombre. Bai. Ba, aita etorten zanean lanetik, erosten zuzen, kinder bi. Eta orduen, haietan zan, eta aita etorria, eta orduen Josu, eta ni, pues ez dakitzena izango zan, baina, venga Lore, imizuz arrutzek. Eta orduen, ni behian ganean, makurtuten nintzen, pues igual iten egon gestoa, kakaiten dozunen gestoa. Bai. Eta ez dakit zela nahi da, bueno, oso ninja ez duzuz behar izen, ze nik urte bat eta bestak urtegaz, pues ez zara enteretan. Eta orduan, imiten zegoen arrutze bat olan, nire perdin ondoan, eta orduan, ia, Josu, aditzu jain badeu ja Loretxuke arrutze. Eta orduan, eta jaten zen Josu nire ondora, eta arrutze indau, eta gogok inderra, eta bat bakarrik, batzutan imiten zegoen bat bakarrik, eta bat bakarrik. Ia Lore, izu beste bat, karo, bizari eta... Benetan sinisten zen uniten Nik zenula. sinisten, edo igualen nintzen enteraten. Fuertena da, Josu bai sinisten zeuela. Ni igualen nintzen konsiente, beha, Josu ja adin bat eduki zeuen. Eta gero Josu joaten zen eskolara. Eta beran laguneri kontetan zien, berak dekola arreba bat, kinderrak eginten deusenak, gure deuenean beti arratsalero meriendateko. Inozentzia hori mantendu bida betirako. Eta orden Josu lagunentzat Josu arreba zan, pues la más molona. Hombre, a ver. Jode. Ordenik arrutzek kinderrak emiten eusen. Jarraitzezu habilidade horrekin, igual gero Esto merindatzeko. probeu, gero ditzukuia. Igual, atorren asterako karri kinder pare bat. Ekarri bat. Bueno, neskak, mila esker. Kinder Lore. Atorren astean gehiago, Hori. Hola, Ia ba, ondo mila ibili. esker. Agur zuei ere, bai. Agur, agur. Ondo pasa. Gaztea.